No es posible. No es posible en términos objetivos. tratar de buscar el voto de los sectores más conservadores del país tratar de engordar electoralmente mediante la agresión mediante el insulto a la izquierda independentista como los mejores Casados y Riveras y pretender engordar electoralmente con eso y luego decirnos que tienen un proyecto abertzale para el país. No es compatible, no se puede hacer, porque cuando uno es rehén de esos votos, está obligado a hacer políticas que no son abertzales en el país. Y esto es lo que está sucediendo en estos momentos. Eta hori, argi eta garbi izan behar dugu. Eta hori, argi eta garbi izan behar dugu jendeari, autu bat egin behar da, eta gero eta garbiago dago autoa zeindan, dan, arrasaten eta euskal herrian. Gipuzkoan, Araban, Bizkaian eta Nafarroan. Ero aurrerako diren, baloreak sustatu eta indartu, eta proiektu askatzaile bat aurrerakoia, jak, aldekoa, egin, apustu hori egin, ero balore konservadoren arteko aldeko apustua egin. Gero eta garbiago dago. El uniko boto útil progresista ez, el que se va a jugar entre una opción conservadora liderada por un PNV que busca liderar un bloque conservador, y e entre una Euskal Herria Bildu que busca liderar Un bloque de progreso de izquierda y soberanista en el país. Y no hay, no hay otras opciones. O regatiquera voto útil ya. O voto útil ¿Etas dado este voto útil? Aquí hay dos platos principales en el menú: el que lidera el bloque conservador y el que lideramos desde la izquierda independentista. Y el resto es guarnición. El resto es guarnición. Si depende de nuestros votos, el Partido Popular, Ciudadanos y Vox no, porque van a tener poca cosa, pero ese bloque que conforma la derecha autoritaria española no va a tener ni un solo ápice de gestión ni de poder institucional, ni en ayuntamientos, ni en diputaciones. Euskal Herria Bildu no va a aceptar los votos de esta gente, ni para acceder a una alcaldía, ni para acceder a la Diputación. Y la pregunta que le hacíamos al PNV era una pregunta muy sencilla de responder, que todavía no ha respondido. Vosotros estáis dispuestos a suscribir este compromiso delante de este país o no? O estáis dispuestos a acceder a cargos en diputaciones y en alcaldías con los votos del señor Casado o del señor Rivera. Esta es la pregunta que tienen que responder. Eta oraindik itsaloten gaude eta egunero galdetuko diogu. Herri honek eskubidea duelako jakiteko bakoitza bere botoekin zer egin behar duen. Azken astea gel, gelditzen zegu? herriak berreskuratu behar dira, ez ehatxe proiektu modernizatzaile bat entzat, berdintasunaren berreskuratu behar da, eta rasatetik hasi behar da, eta emaitza elektoral oso onak eukiko ditugu, sinistu, badakik, Egon nintzenean esan nizuela, haute eskunde sekulako emaitzak eukiko genituela. Eta baiet esaten zeniaten, baina ez dakit sinisten zenuten. Eta eukigen nituen, Eukigen genituen, sekulako emaitzak eukiko ditugu. Sekulako emaitzak eukiko ditugu. Guk konbentzitumen du osoarekin esaten dugu hori. Eta herri pila bat berreskuratuko ditugu. Jendearekin hitz egin behar da, jendea konbentzitu egin behar da, eta rasate izan behar da, berriz ere, beti izan dena. Euskal Herriaren alde, herri zintzo bat, langile bat, Euskalduna, askatasunen alde, beti dena eman duena. Gora, rasate! Fora Euskal Herrepublika! Gipuzkoarren gehingoarekin konektatzen duen programa daukau. Eta lortu behar dugu instituzioak izatea Gipuzkoarren nahiak eta beharrak azetzen beteko dituzten instituzio batzuk. Eta horretarako, bi gauza ditugu egiteko. Batetik, jumberdeo boskatzea da, oita zedian. Eta bigarrenik, EH Bildu irabaz egin behar du. Zergatik, ba, EH Bildu erabakien erdigunean egon behar duelako. Tenemos un programa que conecta con la mayoría de las guipuzcuanas y los guipuzcuanos. Y tenemos que conseguir que las instituciones respondan a los anhelos y a las necesidades de las guipuzcoanas y los guipuzcoanos. Y para eso tenemos que hacer dos cosas. Por un lado, hay que ir a votar el día 26 y por otro lado, tiene que ganar EH Bildu. ¿Por qué? Porque así aseguraremos que EH Bildu y tiene que estar y tiene que ser así, esté en el centro de la toma de decisiones políticas. Dauto Lana Bureñe. Lana gurein edauko berri honetan zuei begira egotia baino. Gauzak ondo gabe, txargi dau, bestela ziren olako asarrien egongo. Karo, txelan ez dago egonga gara ondo itxen, zeinek dauko bat alde hau. Zeinek dauko norkitzen dago horri herri xendako, Zeinek dauko kompromiso hori, sentimentu hori herriaren dako. Baguk, guk, Dauko Kriston programia, Kriston lantaldia, dauko gara pena hemen. Hemen, osea, irabazin bio. Baina hori bai, azte bete falta da. Guk komunikabietan ez du irabazten. Guk irabazten gau jentiei begiseta begira. Konbentzi duten. gure bizilagunak, osea, gure semea labak, gure anaiarrebak, gurasuak, ezagutzen gauen jendia, gurekin lan etxen dauen jendia, ezin gara egon beste lau urte por postal baten, txiringito baten erramintxa bat dana. Beste lau urte holan ez, mesedez. Osea, guazen erri gintza itxera, guazen herri feminista bat lortzera, herri euskaldun bat, eta guazen poliki-poliki arnaldok esan dauen bezala, gure haintzindaretazuna berriro darrezkuratzera. Azte bete dauko, eh? Nork dauko kapazidadia hori itxeko? Guk. Zeinek dauko lantaldia hori itxeko? Guk. Zeinek dauko zerrenda honena? Guk. Eta zeinek irabazi bidea barrazaten? Guk. Gora Euskal Herria bildu, gora Euskal Herria bildu arrasaten.